Garbiko Andre Mariaren jaia ospatzen dugu gaur. Jai honetan, eta 10 egun pasata gero itxaropenezko Andre Mariaren jaia agertzen da abendualdiko esanahi handiena. Eta esanahi hau sakontzeko lehenengo irakurgaian laguntzen duzkun moduan. Maitasuna. Maitasuna zabaltzekoa da. Maitasuna bere geure barnien geratzen bada, ez da maitasuna, berekotasuna izango da. Berekoiak izango gara. Eta maitasuna zabaltzen dugun gauza bat da. Eta horrezagatik gagoz deituta hau egiteko. Hau sakontzeko geure bizitzetan. Mariak egin ebalez eta otoitzean bitartekari edo bidelagun lez agertzen den moduan ikusiko dugun lez. Horrezagatik salmoarekin batera kanta jaunari kantu barri. Egintxak harrigarriak egin ditu eta. Geure bizitzetan jangoikoa egintza miragarriak egiten dauz. Baina problemi da, edo gauzan desberdintasune da, gauza txikietan bede harrigarria direla, eta askotan ez dugu onartzen, eta ez dugu ikusten jangoikoaren eskua han dagola sartute. Eta horrezagatik, irukargen irakurgaren etorten daku, Kristoren gan aukeratu gintuen jangoikoak sortu baino lehen, Mama Virginia Mariari gertau jakonlez. Sortuak izan gara gure salbazinuko historia gu jaio baino harinago. Eta horrezagatik, zuzenian joaten bagara evangelioaren aino han agertzen da. Aingeroaren anunzioa. Mariaren baietza han aragitzen dau jangoikoaren semiaren izaera gizakielez. Baina, historio hau harinei, askoz aurrekoian izan da hasiera. Gure bizitzan be, askoz aurrekoan izan da hasiera, maitasun historio hau. Eta geuri tokatzen jakuna maitasun hau zabaltzea. Egoitza egokia prestatu zuntzan zeure semeari. Maria Virginiaren sortzez garbia, eta honen semearen heriotza aurrekusirik garbi gorde zenduan pekatu guztitik ama. Egizu, Maria Virginiaren otoitzari esker, geu ere zeugana garbi heldu gaitezala. Otoitz honek bi motivazio eta eskara zehatz bat ditu. Oi jainko, egoitza egokia prestatu zuntzan zeure semeari. Maria Virginiaren sortzez garbia jangoikoen ahal guztiduntasunak ez daun mugarik. Ez da bere santutasunak, bere jakituriak ere ez. Era are gitxiago bere amurtasuna. Gertatu dan mirariak aurrekari hori dan Ama Virginiaren jaiotzan. Eta beraz, ikus dezakegu jangoikoaren aurreikuspena beti dagoala geure bizitzan. Ez bakarri guztiok bizi garala dirudien unien. Honen semiaren heriotza aurrekusirik garbi gorde zenduan pekatu guztietik ama. Jainkoak azkeneraino maite gaituela jakinik, imagino be ezin dezakegun arte. Jainkoa ja gorde zeban pekatuarik bere semearen izaera ezagutuz. Maitasun aragitsua zana. Ta mugarik ez dagoen maitasun hori ezagutuz. Jainkoak erakusten duzkun arrazoi beragaitik gorde ebala behama. Pekatu guztietatik. Egizu Maria Virginiaren otoitzari esker, geu ere zugana garbi heldu gaitezala. Maria jainkoaren amak une zalantzati honetan pekatu garbiz bizten lagun dezaigun eskatzen dugu. Ama Virginiak arima eta gorputza, burua eta bihotza, erabat garbitzeko bide honetan lagun dezaigun. Maria, bere semearen aurretik, bitarteko izateko iturri, agortu zinekoa bezala agertzen da. Eta jainkoaren erreinua, eta beragaz jainkoaren etxe bezala dugun harremana. Nola eregi behar diran gogoratzen duzku. Egin ezazue berak esaten deutzuena. Onartu jauna, Maria Virginia Doatzoren sortze garbiaren festaburu ospatzean, eskaintzen deutzugu Paris albagarria. Eta bera, aurretiez hartutako zure graziari esker, erro guztitik libri izan zala autortzen dugun lez. Libratu gaizuz geu ere, haren otoitzaren laguntzaz pekatu guztietatik. Otoitzonek oso modua argian erkesten deuzku, eskaintzaren otoitzaren mezua, edo festaren mezua, gaur ospatzen ari garan jarrai azpimarratuz. Beti opairien gainekoan, mezu bera, baina gaur zentzu berezi batean jaia dalata.
Maria Virginia Doatzoren sortze garbiaren festaburu ospatzean. Eskaitzen dutzugun opari salbagarria. Eskaera eta motivazio diptiko moduan agertzen da. Diptiko lez ikusten dugu. Biek erakusten duzkue amaren privilegioak presioa bera izan ebala. Privilegio hundia eta presio hundia be, jangoikoaren eskuzabaltasunari Mariak ematen dutzen erantzuna. Eta gure erantzuna nolakoa izan behar dan neurtea daki. Baera aurretia sartutako zure grazia esker, erru guztitik libre izan zala ototzen dagun lez. Libratu gaizuz geu ere, haren otoitzaren laguntzaz pekatu guztietatik. Hau kolektan ja ikusi dugu, baina garrantza handikoa da, barriro errapeketen dugu, Mariaren bitartekotasune handia dalako geure bizitzetan. Eta sakondu behar dugu Mariaren irudiak geure bizitzetan. Maria Virginia Txit Doatzoa jatorriko pekatuaren kutsu guztitik garbi gordezen dualako. Eta zeure graziaren betea zedertu, zeure semeari ama bardin bakoa emoteko. Eta harengan adierazoteko eleizaren hasiera, Kristoren emaztea, tximurrik eta ruki bakoa. Eta guzti zederra dan eleizaren hasiera. Izan ere, Virginia garbi honek, behar euskune semea. Gure pekatuak garbitu zituan bildotxerru bakoa. Azebera aukeratu zenduen guztien artean. Zure herriaren txat grazia lortzeko laguntzaile. Eta santutasun eredu miragarria. Prefazionek nahiko berrile da egiterakoan, biru leku desberdinetatik hartutako ireiak daoz. Lehenengotik Efesiotarren egindako gutunetik San Pablok egindakoa. Eta baitatik, bigarren kontzilioko Vatikanotik. Lumen Gentium 75 eta Sakrosantun Konzilion 103. Semea amadu ine. Epigrafionen mazpien santutasunerako deia aurkitzen dugu. Eta gure bizitza, salbazio historia geiza jainkoa gutariko bakotzaren gandauen, ekintzea gazazten dan bezala. Ama Virginiari buruz jarten duzkun adibide funtseskoa da. Izan be, jainko aingeroaren iragarkiari erantzun aurretik, deitua egoan bidetik prestaten hasi bazan. Graziaren betetasuna bertan jardunez, Jesukristoren ama izan egiten gure jangoikoa, eta jauna elizaren hasiera eta irudia. Kristinook oso irudi erakargarria da geuretzat. Santutasunaren eta salbazioaren bideari jarraitzen saiatzen gara. Eta horregatik, Mariaren adibideak bide horri jarraitzen laguntzen duzku. Bere amatasuna da, eredugarritasunaren bidea erakusten duzkuna. Eleizaren ama baita eta beraz gure ama. Eleiza erromesetik igaroten dana lehenengo bide laguna da. Jainkoaren ganako bidea erakusteko. Bera izan da lehenengo fededune. Maria Virginiaren sortzea jatorrizko pekatotik garbi gordezen duan miragirriro. Hartu dugun sakramentu honek osatu dagitzela gugan pekatu horren zauriak. Hartu dugun sakramentu honek osatu dagitzela gugan pekatu horren zauriak. Aitamen hau jainkoaren aurrean gizakeren autonomia izateko. Jainkoaren bustarretik askatzeko gure arrekioriatik sortzen dan lehen pekatuaren ondorioi buruzkoa. Askatzea beste inore zegoen baina. Askatxe hori behe monzan arrokeri asko pekatuen erorketa bat. Gure bizitzan etenbako izan daitekena. Eta jainkoaren esentzia modelatzen zaiatzen garamatzana. Gure konzesioan hori liberta daikigun. Jainkoaren antza izan beharrean, beburua jainkoen antza izan behar dagoela pentsaketak dakarren okerkera eroan. Eukaristia bere ondorio merizidan erakusten dau. Arrokeria hori gugan konpontzen saiatzen da. Eta erreparazio hori hasiera ematen dino jaubetuz hartu dugun elikagaiak. Jainkoaren gana bihurtzen laguntzen duzkula. Ez jainkoa gutakot bat bihurten. Eukaristia betierako bizitzara deituak gauden gizaki barriak egiteko moldea. Jesus jauna. Jauna, Maria Virginiaren sortzea jatorriko pekatotik garbi gorden zenduan miragarrio. Babes horrek jainkoak gure bizitzan dauan bidea erakusten duzku. Eta ama Virginia santu eta pekatu gabea bihurtu dau ere. Salbazioarako agian, ez zuzenean be, semearen jaiotzaren bidez. Aita jainkoaren maitasuna ekintza bat da. Maite
doan lekuraino maite duzkun adierazteko maitasuna. Bere seme maitea ematen dodala erakusteko. Maitasun gorputza gure bizitzan maitasuna gorpuzteko. Aragitu behar dugu maitasuna. Ama Birjinak egin eban moduan, fedunengandik jasoten dauana. Izaki guztien ama kantuak eta amenak gure bizitzan jainkoari emondako irakastona gogoratzen duzkun bezala. Esan baietz, esan amen.